Basoilarrak kantatzen dizu. Itsusi argazki elkartearen argazki ikusgarriak egon dira udaran arizkunenean. Natura, animaliak eta eskualdeko ohiturak isladatzen dira irudi zoragarrien bidez. Baztan Bertizaranako argazkilari osatzen dute elkartea. Juan Lamiriñas, Iñaki Atxa, Josu Inciarte, Jose Javier Noseias, Angel eta Jose Regerena anaiak eta Xabier Erasun. Argazki eder hauetaz gozatzeko aukera dago, Bertizeko jauregian, izan ere hilabete osoan bertan egonen da ikusgai Natura itsusi argazki taldeko azken bilduma. Nik zer dutan gogua, gaiak oroi garatzen dut, maitearen onduan. Iurkelezak ezu pentsa, nik zer dutan gogua, gaiak oroi garatzen dut, maitearen Basoilarrak kantatzen dizu, iratiko basuan, kaiak oro igaratzen dut, maitearen onduan. Anai etxen da ezkinten, bukatu niz oan joaitera, ene opilaren egitera, Pariserat banuia zen. Oi ama eskualerri goxuan, zutandik urrun triste banuan. Adios gaixo etxen delan, adios iberduan. Oi ama eskualerri goxuan, zutandik urrun triste banuan. Adios gaixo
etxeen dena. Adios Iberua. Pariseko bizitzian lan koste zuriaz bangiazen pena berantzen zutadazen zure berriz ikustian Oiama eskualerri goxuan zutan digurrun triste manuan Adios gaixo etxeen dena Adios Iberua Oiama eskualerri goxuan zutan dikurrun triste banuan Adios gaixo etxeen dena Adios Iberua Zertzela da bireziez sortutako paisaiak dira nagusi Ana Mari Marinen erakusketan. Kolorea bizia da artistarendako. Baztango txokoak ditu gogokoenak. Ana Mari Marin 3 urterekin erbestera joan behar izan zen, frankistak aitaren bila joan zirelako. 15 urte inguru zituela itzuli zen eta orduan ezagutu zuen Ismael Fidalgo. Fidalgo kanpora joan behar izan zuela eta Ana Mari Marinen esku utzi zituen margotzeko tresna guziak, eta kuadro bat egiten utzi zion. Ordutik ez da gelditu. Ana Mari Marinek txikietatik ekartzen zuen afizioa eta oraindik dauka 8 urterekin amatxiri egindako marrazkia. Enperadorearen zaldi gorenek nega egin omen zuten Rupikon aldian irabazitak gero aske utzi zituztenian
entzun asti odoia denbora idiko hien budi horiek begira erlojuetako orratzak neka egoitzen zenbat gauza utzi dudan estatan bazterretan edo akudinen onduan bizitza bakarrean eta zenbait baldiz galdu naizen belainotan basoia izateko ametxetan dabiltzen uroiekin jende desiak jada ez dira abi abandonatuak beste ene bihozia eguzkia urpila bat da holaxe cara delako gal ezadin bilez eta sentitu behar ariak lehen izan nahi du mendea eta segundua gutzatzen diren lekua besteik ez izan urin deitzan aberria mendea eta segundua gurutzatzen dien lekua besteik ez izan urin deitzan aberria mendea eta segundua gurutzatzen dien lekua besterik ez izan urin deitzan aberria Jose Maria Pezetxea Faguaga margolari erratzuarra. Ia bizitza osoa darama kuadroak margotzen. Bere bigarren osaba Javier Zigarekin ikasten ibili zen 1941etik 1948ra. Halere Pezetxeak txikitatik ekartzen zuen berezko afizioa eta Zigarekin uda partean eta oporretan ikasten ibiltzen zen. Pezetxearen margolanak errealitatean inspiratzen dira. Impresionismoaren eragin handia du eta kolore indartsuak erabiltzen ditu. Paisaiak, etxeak, erretratoak, bodegoiak egiten ditu. Pezetxeak eta Fidalgok margo tailerra antolatu zuten Baztanen honen inguruan Baztango margolari taldea osatuz joan zen Namari Marin, Arizmendi Urmeneta bertzea bertze. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean.
Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz izkutukoa nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Iez betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake etxertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea, goiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Ni ez nintzake inorentzako eskandaluzko kaltea, lurotz batetan aldatutako landare sustraigabea. Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzigabeko itxaz gizona algea. Iez betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Ni ez nintzake inorentzako eskandaluzko kaltea, lurotz batetan aldatutako landare sustraigabea. Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzigabeko itxaz gizona algea. Bihotz, bustinezko bihotz, etxe txiki bat zara, aula, auskorra, laugelatako. Bihotz jauzitako bihotz, ari zara intzirika, kesu zara, negar zara, hoi bihotz. Zaitain zamen helian, abends graues flamendez, niogoz baiduide zaini eden, hoi bihotz.
der Mord in das Heiß. Und zu Arlinken du, she was my head, say ni idea, oi biot. Jagoba Zubikoa Biela Erratzuarrak Untxide auzoan duen tailerrean egin dituen eskulturak egon dira udaran Elizondon ikusgai. Musika eta arte zalea izan da txikietatik. Gauz guziei bigarren bizitza ematen amesten duen gizona da. Gauzak bildu eta gordetzea gustokoa ditu, bigarren bizitza hori eman arte. Jagoba Zubikoak antolatu duen lehenbiziko erakusketa honetan, bildutako egurrak enborrei bizitza ematen saiatu da. Momentuz egurra bertzerik ez du erabili, baina bertze materialekin lan egitea ez du baztertzen. Telebista begira zegoela basa jaun baten irudia egiten hasi eta geroztik ez da gelditu lanean. Aurtengo erakusketa lehenbizikoa da, baina izan duen harrera hobea ikusita ilusioz bete-betean segituko du aintzinera. Kaixo, Jagoba Zubikoa naiz, Erratzun bizi naiz, eta hemen dago nire lanen ondoan. Deitu nion laburuzoide, hori zelako nire hasierako lan bat, eta horregatik. Betiko ilusia izan zen, eta iaz hasi nintzen, bizi naiz Erratzun baserri batean, eta han hasi nintzen egiten gauzak, eta hola, eta gusten nuena gaten zira aintzina, eta hori. Ez izan da autodidakta osoan, eta gustatu zaiz pila bat horrengatik, baina nahi nuen egin hori nire barnetik atratzen zena, eta inore errangabe deus, nola, zer, edo nahi nuelako jakintze harrera zeukan, baina nik, nire ustez nola egiten aziren gauzak. Pues kristoina, nik ez nuen uste halako harrera izango zuenik, eta helburua izan da, positibo. Egon nahi Elizondon, baina jakitzen da, eta gero nahi dute Erratzun nire etxean, nire basarrian euki leku bat erakusketa moduan, edo norbait nahi badukusi deitzen badit, ikusten aldu. Baina hori momentuz ez dakit, egin behar dut eskultura gehiago eta gehienak saldu ditut, orduen guzko da, la martxa. Bai lagundu dut dit pila bat, dango bakea eta dango hori, mandit aukera gehiago, edo indar gehiago azteko honekin. Konten nago, zertatu hori, hasi nintzen deus jakin gabe eta gauzak atrabide gutxi gora bera, baina hau da hasiera bat, eta hori. Ikasi eta ikasi orain jarrituko dut, baina konten bai pozik. Azkenean da, niri zerbait erten didan gauzak, badire basa jaunak, badire lauburua, badago marixorroxim, badire hainbertzea gauz, baina hori, ez dakit, barnetik atratzen zaidan gauzak, ez da zerbait beresia edo, ez dakit, ni orain hasi naiz honetan, baina seguro, denak bezala, gauza ez dago sobera ongi, eta hau gainera dela pixket kapritxo bezala, erosten duena da pixket kapritxo bezala, ordu erresa ez da. Baina, artistak normalki egiten dute ere ilusioakin, eta hori ordu, arras pozik, izan da gauz bat, betiko gauza, nahi nuena egin, eta hasi gauzak atra, eta gero alako harrera izan, ezin duzu gehiago eskatu. Gainera hau zen hori, prueba bat hori, jakiteko merezi zuen edo ez, ni arraskonten nago honekin, nago amets bat bezala hor, eta hori jarritu behar du fijo. Eta
baina